Gaur Lab Sindikatuak aldarrikapen eguna deitu du Euskal Herri osoan, alde batetik Ipar Euskal Herrian, estatu frantsesean Macronen murrizketen kontra deitutako grebaren testu inguruan Baionako manifestazioan parte hartzen ari gara, eta era berean Hego Euskal Herrian 11 ekintza antolatu ditugu eskualdez eskualde. Aldarrikapen egun honen helburua da aldarrikatzea Euskal Herrian posible dela egitea bide bat estatu mailan posible ez dena. Alegia, estatu mailan posible ez diren aldaketak Euskal Herrian eman daitezen aldarrikatzea. Eta gaur hemen Adegiren aurrean egin dugun ekintza honetan, Adegiren egoitza minutu batzuetan zehar okupatu egin dugu gaurkoan Euskal Patronalari mezu argi bat luzatzeko. Eta mezua hauxe da. Lan erreforma honekin ez da egongo Euskal Herrian bake sozialik. Lan erreforma honekin ez da bake sozialik izango Euskal Herrian, lan erreforma honek Euskal Herrian ez duelako zilegitasunik. Gu badakigu Euskal Patronala ibili dela COE-rekin batera lobby lana egiten, lan erreformaren derogazioa eragozteko, eta patronalak egindako presio horri men egin dio Espainiako gobernuak. Patronalak prekaritatearen aldeko apustua egin du. Adegi, Confebaskek, Zenek egin dute prekaritatearen aldeko apustua. Askotan mintzatzen zaizkigu enpresa kultura berriaz, parte hartzeaz eta barretaz, baina hori guztia bazterrean utzi eta prekaritatearen aldeko apustua da egin dutena. Eta prekaritateak ondorio larriak ditu alde batetik langileon bizitzengan, baina baita ere ekonomian. Ezin da industria 4.0 bat egin, enplegua 1.0 baldin bada. Madrilen egindako akordio hori, patronala UGT eta Comisionesen artean, ez dauka zilegitasunik eta ez dauka gehiengorik Euskal Herrian. 130 besterik ez dute ordezkatzen UGT eta Comisiones Obrerasek. Beraz, akordio horrek ez du bake sozialik ekarriko Euskal Herrira. Guk Lab Sindikatutik prest gaude akordioetarako, baina benetan langileon lan eta bizi baldintzak hobetuko dituzten akordioak baldin badira. Guk azaroan Confebaski eta Zeni eskaini genien akordio interprofesionala egiteko aukera. Alde batetik, 1.400 euroko gutxieneko soldata ezartzeko, baita 35 orduko lanaldia edota soldata arrakalaren amaiera. Baina ez dugu erantzunik jaso. Badirudi olako akordioak ez direla euren interesekoak. Eta gaurkoan esan nahi dieguna da, akordiorik ezean, borroka ziklo berri bat martxan jarriko dugula Euskal Herrian, eta enpresaz enpresa eta sektore sektore borrokak, borroka sindikalak ugarituko ditugula. Gure lan eskubideen defentsan aurrera pausu bat emango dugula, eta gaurko egunarekin hori da adierazi nahi duguna. Prekaritatearen kontra, soldata arrakalaren kontra, enpleguaren defentsan eta lan duinaren alde, borroka ziklo bat astera doa Euskal Herrian, eta lan erreforma honekin ez da egongo bake sozialik Euskal Herrian.